izenen, hasi nahi nuke Ordizia Errobi taldea zoriondu iazko funtzioen demorali politxengatik. Denok dakigun bezala, demorali lehia martxan zola gertatu zen ezberak 10. hori eta gero, normalena edo erretzena ekipoa berakada jutea izango zen, Metzan hori izan Ordizin kasue, ikusi gindun golpe hartu eta alare buelta mantziola, eta ze bukara politxein zon. Hori guztiek ekiponein dozken balorek, dugeen kompromizue, indarra eta grina hor goien seitzeko. Gu kanpon, bain dela 15 urte, ekin ginen bideo honek, Ordizia Errobi taldekin. Torron hasieran esaten genuen zehati horietako bat hauxe zen. Oso berdintasun ikusten ginen beraien balorekin, beraien kompromizue, indarra, gogoa, egunetik egunea, urtetik urtea, hobetzen jutea, aurren seitzea. Zorte hona opa, demoraldi berriako, iazkoa bezen politxetan, eta hoxe, aurten ginda jartzen bastelai, titulotxo batekin, lehen urtean izan urretitzen, baina, aurten iristen da. Berdintzea ia maila hortako demoraldi bat oso zaila izango da, ilusioa badau, gogoare bai, eta saiatuko geha aldan hobena egiten behintzat. Listoia oso goran dau, baina saiatuko geha. Inguru ondozketen pertsonak aurkeztu nahi dizkizueke, alde batetik Julen ezaguna izango duzue, taldeko kapitaine, urte asko ematen ditu, taldeko estandartetako bat. Eta beste aldetik, aurten gukin aurpegi berri badaukeu, Inigo Marotia sexta taldeko entrenatzailea, aurrua pauso bat eman do, baina kirol ardura dune beha da, baina entrenatzaile ez zela ez daukeu beha. Talde estafen eukiko hor izkutun dau Arturo Ribas daukeu, da izango dela bigarren entrenatzailea iaz jokalari ezan, aurten bigarren entrenatzailea eta seniorran prestatzailea fisikoa izango da, eta bestaldea entrenatzaile berrie ondoketena. Federico Gallo, argentinarra. Bueno, mi nombre es Federico Gallo. Primero que nada, gracias por venir, gracias a AMPO por un año más con el equipo. Estoy muy contento de estar aquí, de comenzar una nueva temporada junto a AMPO también. Así que nada, la verdad que en líneas generales mi llegada y el arranque de temporada es con mucha alegría. Así que estamos con ansias de que llegue el domingo para la primera jornada. Talde honek beti izan do helburu eta beti ni uste erakutsi duela laneako pres garela eta hortako bateatzen gela zelaira eta hortako entrenatzen deula eta nik uste hildo berdinetik dijola indeuna horre denboraldi ez. Fedek komentatu duen bezala bai defentsai eta bai alderdi fisikoi agian oain arte eman ez diogun bezain besteko garrantzie ematen dio beak eta taldea beste baino oso ondo erantzuten nahi da horri ez. Baloiakin erakutsi beharreko jokoa lantzeko edo daukeu, ikusiko dugu asteburu honetatik nola dikon, baina beak taldea egindako propuesta hori edo, ikuste taldeko oso ondo hartu dola, beste behin ere laneako monoa jantzita, eta emaitzak etortzen dien. Denboraldi honetan behintzat, aurreko mantentzekin helburu zera da. Gero, helburu badaukegu presupuestoa onditzeko, ez hori beharrezko ikusten dut. Lehenengo mailako presupuesto bajunetakoa geha, eta garbi daukegu mantentzeko eta klubek bezala azkenen kirol maila goran daukegu kluen, baina administrazio, gestio, ekonomiko aldetik urten zaigu ez garela kirol maila hortan. Eta asmoa da parekatzea, horretako presupuesto onditzea. Azkenen nire presidentetza zerbait ebentuala bezala da asmo hori da behintzat. Ni ondo biden abendu arte izango nahiz urteko kotakon beste bat duki barren. Nik oain kluben kudeak eta ematen dut. Asmoa da, nik oela jarraitzea aurrera bidare bai. Presidentet oain norbaitek jarri barrazuken presidente eta ni animo horitzen. Eta idea da, hauteskundeek irikita dazkeu, baten bat animatzen den, eta hauteskundeko bintzat montatzeko irikita daukeu, eta norbait animatuko balitz. Gero izango zen, presidente berri batekin, nik kudeak eta hori amatea, ezpari idea berri batekin etortzen bintzat. Goto, separatzea aldeetetik presidentea eta beste aldeetetik kluben kudeak eta ematen duena. Nik uste hobea dala bintzat, bi figuroik ezberdin daukitzea, eta presidente bere junta bat daukitzea bere
bere pertsoa tesorero eta danakin, sekretario eta danakin, eta hani pixkat izango nitzeke lotura hori plantilla, junta direktiba, danan arteko lotura bat, eta egunerokotasunen klubentzako lan txiki hoiatatko dona, eta txiki eta bestelako kudek eta gozake bai, baina nik aberasgarrigoa ikusten dut, ez berduta batean. Beste urte batez, gaur batez, azkenen kapitain zure taldekidek izendatu izana, eta ja urte mordoska baten horri heltzen jarraitzen ikuste zerbait izugarri dela. Eta bestalde, gogotxu, orain arte egin deuna aurre demoraldiko sakrifizio idanak eta sufrimentu idanak, ea ikusten ditugun igande honetatik aurrea, eta seguruna zerbaitiako balio izan dola hainbesteko sufrimenduk. Kontutan izan da urte horrek guretzako batez aldagaran izan zuen zailtasune, eta hilabete batzuk geroago horreotea ez, ni gaina honek promesa inun, kopa hori hori eramango niola, irabazten bagenun, lehenengo postu etzan posible izan, bigarrena lortu genuen, eta dagoenekoa kopa hori esan bezala Zelanda Berrian dago, kauakin dago, eta nik uste behak ere indarrak emango izkigula, urtengo denboraldi honen beste final batera iristeko, eta zergatik ez behin iritsitaia irabazteko. Baina, nik uste taldek merezidun zerbait dela, kontutan ikusita beste taldek eta klubek dituzten dimentsiok nik uste gure logro hori edo are potoloago dela, eta gai geha orduan ikusiko du beste urte batez hortako borrokatuko dula.